Honekin, akituko da, aurteno lasoa txarrenketa 45. edizioa hain zuten. Goizan, hirugarrena lagarren kostoko partida jokatu da, eta bertan Oizbek, Arraian Zarardiari, Gorriz, Don Esteve de Gomen, Julen San Miguel Zakalaria, Mundu begirak numeroa, eta Koldo Berrara, eta Josu Juanera berriz, kuartoa. Oizan taldean, Joritz Zelaieta Sazalaria, Iker Leal numeroa, eta Urrutz Zelaieta, eta Jon Oiazan, kuartoa. Epaileak, Iban San Esteban Don Estebarra, Laurenti Zelaieta Oiztarra, eta Mikel Minderia Arraia Zarra. Eta txatxaki bezala, Don Estebeko Pio García. Beraz, beti gratente bezala, irabaz bezala, onenak!
O sea, yo haría eso. No. Yo raya.
Vale.